Bueno, Amelia, kontatu pixkat liburua iteko garaian galdetu zizuenian nola izan zan histori hori? Nola etorri zian zure bila hor liburu neoteko? Dei bat, eukinon. Bai? Eta lehenengo ze esatena izan ez nion antzematen egia esan. Zer nahiko teu guain, zan honek, ezta? Oain liburu, eta zer da hasi ziten, bani hon behar nola bai, ala bai, liburu hortan, 50 emakume oso zeak zienak eren lana aurrea eramantzuenak nola pentsatu zuen, da netaz pentsatu zuela, eta esan nion, bueno, utxia zu pentsatzen. Beste lio bat. Beste zea bat, eta... Baina aldi berian ilusio pixkatingo zizun, ez da? Bai, gero pentsatzen jarri, eta bueno, balio balimado, ez, bistaratzeko, gure, ez? Dituzuen gauza danak beti gainea isilian da iskutuan inberrak. Gure bilbidea eta hori dana zehaiteko, aurrea, jun bat. Eta zen beste pertsona daude liburuan zuri hola... pentsatu zula hola, bueno, danak zeate oso potentek, baina jongo da baten bat zuri hola itizula hola berezila edo. Atentzio ematen do sukaldarik, ez? Zemait sukaldari daren liburu hortan, eta zemait azaltzen die, danak gizonezko zeate. Danak hemen izarra jarrita, danak gizonezko, ez da? Danak gizonezko. Baina hori bai sukaldian, Danian hori gertatu izan da, ez da? Baina eske horik die sukaldari potentek eta mundialak, ez? Eta horik bistaratzeko eta gero hortik sukaldaratatik aparte, sukaldaritxan dare hartzak eta gero getariko zeak eta bizkaiko badao eta olako zeak eta gero zeramika egiten dutenak eta hauntze zale bate badao, barruna ereiten duenak ere bai, eta talogilea ere bai. Josepa talogilea, ez da? Josepa, bai, segurarra, horire, goierriarra. Eta hola hasi ginen, eta gero, gehiena zea intzitena, erderaz indarri izan nola. Gero euskeratu du, baina... Eta erderaz inbiar izan zen hori? Bai, eta nik erderaz, baina euskeraz, hobeto aritzen zea. Ez dudaik ez, bai. Dudik gabe. Beste iz batzu, beste zea bat egingo nuke euskeraz. Bastante ondo ondatu nintzen, mintzet, eta... Eta euskaratu izuenian, ze muz euskaratu izue? Hori da, suntua bestea. Goierriko euskera polito hori da gazuna, eta batu-batuan jarriko zizuen da. Baina zeingo deua. Da hona da, eta honakin aurrera egin, ez da? Hor da huintzet, eta... Ondo. Bueno, eta Amelia, zu beti izan ziare bai baserritarre emakumeen aldeko eta borroka indun emakume bat, ez da? Bai, baserriko emakumea eta baserria orokorrean. Zati, ez da baserriko emakumeare eondan bezala eta oraindik dao. Eta baserria bera ere, ez? Ni hainitzen baserrin eta ikusten hon, ez? Eta beste emakume asko ere, baserriko problematika hori, dana bere zeatan dao baita. Gizona haituko da lan baita ere, baina bea ere bai. Orduan, ez da bakarrik emakumea etxeko lanetan aritzen dela, baizik eta orokorren aritzen da emakumea. Gizonezkoa bai normalen kanpoko lana bakarrik egiten dela. Eta gauza bat ibeira, eta emakumea beti dana ibeira, ez da? Dana ibeira. Eta orduan, ikusten gendun, langile bezala etzeola kontatuta. Gure amona gaixok eta gure emakumak zenbait beren bizi guztie pasatu due lanen eta azkenen langile kontatu gabe hundien mundu ontatik. Porque harrak ikusitako izango zehazu, ez da? Zeratik gaur egune guendikan asko egin behar deu, baina guain dela 50-60 urte baserretan ematzen emakumea, hori ezintzula bertatik atea, ezintzula beti... Ia morroi bat bezala tratatzen zuen leko askotan, ez da? Bai, okarrago, morroia jornala igual ordainduko zien, baina emakume horri... Batez. Zer, arrazoi txarra ugari.
Eta gainea beste gauza bat, baserriko emakuma normale zer izan da, kanpotik jundakoa. Nere kasoa. Normalian gizonak ekarrita, eta... Hori da, eta kanpokoa, beti kanpokoa da. Ez? Eta guainik eta saio, bizi modua. Bai, oso zaile. Eta, bueno, baino... Nik uste dut zea ikandina dala langile ez izate hori, hainbeste lan egin da. Orduan, langile izateko, seguridade sozial bat ordaindu behar da, eta, bueno, orduan sosak justu zien. Eta ezin ordaindu? Eta ezin ordaindu, eta gizonak bai, baina emakumak, Eta zuk usten dezu, ez argi dago, horrek guandikan hobea inbiardula, baina pentsatzen dut aldaketa bat ikusiko zendula zu gazte zinenetik gaur egunean jo, ez da? Bai, gauza batzutan bai. Laguntzatan da, bai. Nik neuke arditegi hau egin honen, burruka asko indar izan hon, bestek bezala, baina nik gainean nola gizona lanen zebilen, eskatze zien, haren jornalan erdie, atea behar non, baserrin nik. Eta hori, orduan gainera... Zaila zan. Zaila zan. Ezinezkoa eia. Ezinezkoa. Orduan, hori, piskate aldatu zan. Eta, bueno, oain zorionez, emakumak, puntu batzu gehiago dauzkie, gizonezkok baino, baserrin aibali madien lanen. Eta hori, pauso bat da. Baina zu guztien duzu bendikan pauso gehiago eman berriale, eta gero izan dezuna baserri jana. Ze pena emateun gure baserriko bizimodua, hartzaiak, emateu esateana peligro de extinción, da hola, ez da? Baserri gutzak ikusten dira, larrek sasiz betetzen nahi dira. Penagarria, ze ustezu inbiarko zala, ze pentsatzezu? Horrei buruz. Nik ez dakit zer inbiarko dan, baina... Zerbait inbiarra daula, garbi dago. Zerbait inbiarra daula, eske, eman deu bide bat, gero konturatzen geha danak erremedioik ez daukenen, orduan konturatzen geha danok, hau hola inbagendu, o bestea ez deu ondo, baina oaine zeo zerrez geha ondo eiken. Dudi gabe, porque jendea ateatzen nahi da. Jendea ateatzen, janare aber nundik izango deun. Kanpotik etorte zaigu geho jana, geho garesti da hola, eta kejatu itegea. Eske hori da, jendea horrekin konturatzen ez balin bada, ez dago zein. Zati, baserrin ateratzen dana, ez? Autonomok izan nahi balin badeu. Bertakoa jan behar deu. Bertakoa jan behar da, eta bertan ibili behar da, eta bertan, ez? Ez hor beste lurralde horita junta. Dano bidaia eta furgonetan, da bestia, eta gero hemen goa alperri galtzen. Eta gero hemen ez teula, osea, kutsau ez teula inbehar. Sanez, eta bueno, gauza hori dana, txikik die. Hoi betu batek nahi esaten nion hemen. Bai, gauza txikik, baina gauza txikik, haundi jaitegue. Eta nahi hori bate esaten guain, jendia eta nik hamburguesa ekologikoa jalde, eta hamburguesa ekologikoa da abioinan etorritako egia alemanitik, ekologikoa baserria da. Hemen hasi, hemen ezi, hemen inda, eta hemen jan. Eta horre ez da zaborri sortzen hilaia, ez da? Hori da. Eta gaur egun, betu, hamburguesa bat etorri berbadu ekologikoa izan da alemanitikan plastikoan bilduta, horre ekologiko gutxiak da, ez da? Hau nola...